Bueno, nola zaletu euskarazko irakurzaletasunera, ez? Galdera horri erantzuten saiatuko naiz, hainbat ideia ematen. Bueno, batetik nik uste ideia garrantzitsu bat dela nola ulertzen ditugun liburuak edo nola ikusten ditugun liburuak. Ze, bueno, normalian, eta batez ere eskolarekin edo arlo akademikoarekin lotzen ditugulako liburuak, ikusten ditugu, bueno, gaitasun komunikatiboak lantzeko elementu bat bezala, ez? Lanerako elementu bat, eta hasieratik bukaerara irakurtzeko eta bakarka eta isilpean irakurtzeko elementu bat bezala edo. Lanarekin lotzen dugu askotan, ez? Eta garrantzitsua da liburua beste ikuspegi batetik ere ikustea. Ze, bai, komunikazio gaitasunak lantzeko lagungarria da, baina liburu batekin egin daitezke mila gauza. Jolastu daiteke liburu batekin, eta batez ere sormena landu dezakeu eta jolasarekin lotu. Eta jolasarekin lotzen nahi geanean, plazerrarekin lotzen nahi gea. Liburu bat izan daiteke erabilgarria informazioa ateratzeko, besterik gabe. Horrek ez du esan nahi adibidez hasieratik bukaeraino irakurri behar degunik. Informazioa ateratzeko baliatu dezakeu. Liburu bat izan daiteke, ez dakit, balore batzuei buruz hitz egiteko edo gai konkretu bati buruz hitz egiteko elementu bat, bai? Gai ateratzen da eta horri buruz hitz egitea izan daiteke kontua eta liburuko historiari igual ez diogu ez da erreparatzen, ez? Bai? Erabilera asko eduki ditzake liburu batek. Orduan, garrantzitsua da ikuspegi hontatikan begiratzea liburua, ze horrek ematen dugu aukera bestera batera hurbiltzeko liburura. Bai? Ez da soilik lanerako elementu bat, jolaserako edo beste hainbat elementurako ere baliagarria izan daiteke liburua. Nik uste hori dela ideia garrantzitsu bat. Baina badago beste ideia bat, eta nik uste hau dela gako garrantzitsuena irakurzaletzeko, eta da Gianni Rodari, idazle ezagunak esatetzun esaldi bat, da? Eta berak aipatzezun irakurzaletzeko kutsatua izan behar dela. Irakurzaletasuna transmititu egiten dela, pertsona batetik bestera. Claro, nik hau entzun unean lehenengo aldiz esan nun, bueno, transmisioa da, baina hori nola egiten da. Gero praktikan nola transmititu dezaket nik zaletasun hori, ez? Eta, bueno, nire esperientzia kontatuko izuet, ze azkenian ni oso irakurzalea naiz, eta konturatu naizena da, teoriak esaten duen hau, bat datorrela nik jasotako praktikarekin. Eta iruditzen zait erabilgarria izan daitekela. Bueno, ni txikia nintzanean, nire etxean etzan bat ere irakurtzen. Nire etxean ez zeuden liburu asko, egunkariak eta irakurtzen zian, baina liburu literarioak ez zian irakurtzen. Orduan nik adibidez etxetik ez nuen jaso zaletasun hau. Baina, bueno, zorionez topatu nuen irakasle bat, nire tutorea izan zena, euskerako irakaslea zan, eta bera zan oso irakurzalea. Orduan, berak era natural batian itezuna da istorioz inguratu, ez, gure egunerokotasuna. Berak liburuak ekartzen zizkigun egunero, bost gora kontatzen zizkigun istorioak, naiz eta adintarte horretan gure kabuz irakurtzeko gaitasuna izan. Berak bost gora irakurtzen zizkigun, jolastu egiten genuen liburuekin, eta azkenean era natural batian lortzen zuen, liburu zinguratuta egotea eta istorio zinguratuta. Eta ni hola pixkanaka zaletzen jo nintzen, eta etxera eramaten ditun liburuak, eta liburutegian eskatzen ditun, eta azkenean transmisio hori etorri zitzaiten irakasle baten gandik. Baina berez edozein bitartekarik egin dezake hori. Etxetik, gurasoak, familiako edozein kidek transmititu dezake plazer hori, ez? Eta nire ustez gakoa, hain zuzen ez da, transmisio bat egiten zula berak, baina badago gako garrantzitsu bat berak jarraitzen zuna, eta uste dut hori dela oinarrizkoa. Eta da, ordainetan ez zigula ezer eskatzen. Besterik gabe istorioak opari bezala ematen zizkigun, bost gora, erreztuz guri ere irakurketa eta ez lotuz esfortzu batekin, eta orduan plazerrarekin lotze genuen. Ordainetan ez zigulako lanik eskatzen edo bete beharrik eskatzen. Eta nik uste hori da zaletzeko garrantzitsuena, ez? Orduan gure aurrei, hoxe, istorioak oparitu eta hori da egin dezakegun gauzaik onena. Hori bai, badia
hainbat klabe edo hainbat gako, bost hain zuzen ere nik uste, irakurzaletzeko giro bat sortzen lagungarriak dianak. Bat izango litzateke, liburuak eskaintzea, oso simplea, baina beharrezkoa dana, liburuak eskaini behar dizkiegu. Eta saiatu behar gea, genero literario ezberdineko liburuak eskaintzen. Ez bakarrik narrazio liburuak edo ipuinak, baita ere album ilustratuak, komikiak, aldizkariak, zergatik ez divulgazio liburuak, geoz eta aukera gehiago eskaini, aukera handiagoa izango dute, alde batetik edo bestetik zaletzeko. Bigarren gakoa izango litzateke denbora eskaintzea irakurketari. Baita ere, simplea, baina beharrezkoa. Baina denbora hori izan dadila beraiekin, elkarrekin irakurtzeko. Izan daiteke liburu bera irakurtzea, baina ez du zertan liburu bera irakurtzea, baita ere izan daiteke liburuari buruz galdetzea. Hori ere irakurketa ere badalako. Ulertzen dugu irakurketa bukatzen dela liburuan, hasi eta bukatzen dugunean, baina ez da hala. Irakurketa jarraitzen du liburua ixten dugunean, eta hor parte hartu dezakegu bitartekari bezala. Orduan da, liburuaren inguruan, bai irakurketan eta irakurketatik kanpo, aurre eta ondorengo momentuetan, tarte bat eskaintzea beraiekin liburuari buruz hitz egiteko. Eta oso garrantzitsua honi konstantzia bat ematea. Ze, esan duten bezala, zaletasunak ohitura ere esan nahi du, ohitura bat dakar. Eta konstantzia beharrezkoa da hau ohitura bat bihurtzeko. Hirugarren gakoa izango litzateke irakurketa mota ezberdinak egitea. Esan detena, ez du zertan liburu hasieratik bukaerara irakurri, ez dugu zertan irakurri behar osoa. Irakurri dezakegu hasiera eta jolastu amaiera sortuz. Irakurri dezakegu bakarrik azala eta liburuari buruz hitz egin. Ze, nire ustez ideia garrantzitsu bat da, liburuaren aurrean jartzea irakurtzea izan daiteke. Liburu batek ematen digun gauzaik politena, istorioa da, baina baita ere istorioak ematen digun aukera hausnartzeko, jolasteko, eta hori egin dezakegu azalari begiratuz bakarrik. Laugarren gakoa izango litzateke sormenarekin lotzea. Izan ahozkotasunarekin edo idatzizkoarekin. Goazen jolastea liburuekin. Asmakizunetara jolastea. Irakurzaletzeko klabe bat izan daiteke hori. Bosgarren gakoa izango litzateke, eta azkenean, eta hau, gure esku egon daiteke, hain zuzen ere familien esku dagoen gauza bat da, irakurketa ez lotzea bakarrik arlo akademikoarekin. Eta hori gure esku dago. Gu jarraitzen badugu etxetik liburuak eskaintzen, era, hori ez, ordainetan ezer eskatu gabe, istorioak eskaini kontatu, istorio zaharrak, transmisiotikan, ahozko literatura, kontatu istorioak. Horrekin, ia guztia egin deukiko dugu. Eta azkeneko ideia izango litzateke, naiz eta, hori ez, gure helburua izan, euskerazko irakurgaietara hurbiltzea, eta demagun ez dela euskera gure ama hizkuntza. Ez da ezer gertatzen, ze oso garrantzitsua ere izan daiteke gure ama hizkuntzan irakurzaletzea. Honek ahalbidetuko dulako gero, euskarazko irakurgaietara zaletzea errazagoa izatea. Orduan, gure ama hizkuntzan ere, istorioak eskaini, ordainetan ezer eskatu gabe, eta honek erraztuko du gero euskarazko irakurgaietara ere hurbiltzeko bidea. Eta hori, izan da dena.